uztailaren 7an, arratsaldeko 7etan, udaletxe plazatik, aterako garela kale jira batekin, Iruñeko Aldezarreko kalean zehar ibiliko gara iruindarrok elektrotxarangarekin. Eta, jai giroan ospatuko dugu San Ferminak. Azkenean beti esaten dugun bezala, Iruñako jendea San Fermin zalea da, baina ez zezenketa zalea. Jakin badakigu ere peinen artean edo oinarrian zeozer egiten dela, txikia bada ere eskertzekoa dela, batzuetan txarangak ez direla zezen plazetara sartzen eta egoten dira bestelako peinakideekin, eta hori oso eskertzekoa da. Eragile politikoen artean ere kontraesan batzuk ere ikusten ditugu, beti Asiron hor dago lehendakari lanak egiten, eta ere eskertzekoa da bestelako zinegotzien portaera ez bai dira sartzen lehendakari lanak egitera, hori ere aipatu behar dugu. Eta azkenean eragile guztien artean debate hau nolabait sortuta dago eta forma eman behar diogu, eta guztion artean San Fermin batzuk etikoagoak sortu, 21. mendean zuk esan duzun bezala gaudelako eta ezin dugulako onartu jendea divertitzea eta hemengo plazan egunero 6 zezen torturatzea.